Kaixo, gu Sara eta Oian gara eta Daniel Defoeren aurkezpena egingo du. Daniel Defoe inpresidazlea zen. Londresen jaio zen, 1660ko urriaren 10 eta apirilaren 21 hil zen. Daniel Defoe apaiz izateko ikasi zuen. Kazetari eta nobela idazlea izan zen. Daniel Defoeren lanik garrantzitsuenak izan dira Robinson Crusoe, Las aventuras del capitán Singleton eta sobre la educación de la mujer. Eliza bizimoduari utzi zion merkatari bihurtzeko. Gaizki joan zitzaion eta zorrak pilatu zituen. 2 seme eta 5 alaba izan zituen. Bere idazlanen momentu aparena 1701-tik 1722 izan zen. Gobernu bateko kide izan zen eta agente sekretua izaten bukatu zuen. Eta bukatzeko argazkia da Daniel Defoe.